Orain arte ikusitakoaren arabera, esan daiteke ez dagoela iritzi bateraturik kolore primarioak zehazterakoan. Hauxe izan da urteetan zientzilari askoren erronka. Gaur egun, koloreekin lanean diharduten profesionalek ez dute denek kolore primario hirukote bera erabiltzen. Lantegi xume honetan, profesional horiek erabiltzen dituzten kolore primarioak zeintzuk diren argitzen, eta aldarrikatzen dituzten arrazoiak adierazten aleginduko gara. Bai fizikariek, bai ikuskizunetako argiketariek koloretako argiekin lan egiten dute. Guk, jakin badakigu, argi zuriaren izpi bat banatzen badugu, eguzkiaren espektroa lortuko dugula. Eguzkiaren espektroa osatzen duten koloreak, modu egokian nahastuz, berriro kolore zuria lortuko dugula ere badakigu. Newtonen diskoarekin egiaztatu genuen. Baina argi gorria, berdea eta urdina nahastuz ere, lor dezakegu argi zuria. Horregatik, pentsatua dugun esperimentua egiteko, honako material hauek behar ditugu. Gorriz, urdinez eta berdez iragazitako lanpara bana. Gainazal zehar argia. Argazki kamera. Sentikortasun handiko pelikula. Tripodea. Eta urrunetik kliska egiteko kablea. Hiru lanparak bata bestearen ondoan euren argi izpia gainez hartzeko moduan kokatuko ditugu. Ondoren, piztu egingo ditugu eta euren aurrean gainazal zehar argia jarriko. Orain, argiek sortzen dituzten efektuak ikusiko ditugu. Hiru lanparen argiek bat egiten duten gunean, kolore zuriko argia ikusten dugu. Bi argi gainez hartzen diren guneetan, beste koloretako argiak antzeman daitezke. Horrela bada, gorria eta urdina nahasten diren gunean, argi gorri urdinska agertzen da, magenta deitzen zaio. Berdea eta gorria nahasten diren gunean, argi horia sortzen da. Eta urdina eta berdea nahasten diren gunean, argi urdin berdeska agertzen da. Ziana deitzen zaio. Horregatik guztiagatik, argi urdinari, gorriari eta berdeari, argi primario deitzen zaie. Baina badaude ikus daitezkeen gauza gehiago. Esaterako, argi magentek, horiek, eta zianek badaukate ezaugarri bat, eta hauxe da. Euretako bat, bere osagarriarekin nahastuzkero, argi zuria lortzen da. Hau da, argi gorria eta urdina nahastuz lortu dugun argi magenta, berdearekin nahasten badugu, argi zuria lortuko dugu. Berdea eta urdina nahastuz lortzen den ziana, gorriarekin nahasten badugu, argi zuria lortuko dugu. Berdea eta gorria nahastuz lortzen den horia, urdinarekin nahasten badugu, argi zuria lortuko dugu. Magenta, ziana eta horia, argi osagarriak dira. Prestatu duguna desegin aurretik, esperimentua gogoan izateko, pantailan daukagun irudi argitsuari argazkia egingo diogu. Errebelatu eta gero, ikasle adina kopia egingo ditugu, bakoitzari bana emateko. Hauxe izan da dena gaurkoz.
Gogoratu, argi urdina, gorria eta berdea direla, argi primarioak bai fisikoentzat, bai ikuskizunetan argiez arduratzen direnentzat. Hurrengo arte, aio! To this. Making me